Euskara Kultura Elkargoak eta Pamielak antolatuta, Mikel Laboaren heriotzaren biharamunean, Xabier Letek egun sentiaren eskuizoztuak liburuko zenbait poema errezitatu zituen Iruñean, Josean Goikoetxeak lagunduta. Planetariumeko aretoa beteta, 300 pertsona inguru bildu ziren bertan, kulturgintzako aurpegi ugari tartean. Lehendabizi Koldo Martinezek hartu zuen hitza. Mikel Laboa eta Leteri eskerrak eman zizkien euskaraz bizitzeko orduan erreferentzia izan direlako. Ikustarazi diguzun edertasun guztiagatik, euskara maitatzen maisu izan zarelako, danagatik, mila esker Xabier, mila esker bihotz bihotzetik. Ondoren, Pamielaren ordezkari Jose Angel Irigaray hartu zuen hitza. Poeta Oiartzuarraren ibilbidea azpimarratu zuen. Mankorrenean ere poeta handia dela. Liburuaren nondik norakoak azaldu ostean, pasarte ezberdinetako poemak errezitatu zituen Letek. Josean Goikoetxearen soinu dotorea bidaide. Gure aita, zeruetan eta arbestean zerana, zer esanen diegu buruan tirokatuei, zer esanen diegu labeetan erretakoei, zer esanen diegu ziegetan urperatuei, zer esanen diegu torturatuei. Zenbaitune bildu ditugu bideo honetan. Udazkeneko lehenengo atalaren bigarren azken poema. Hiria zatikatzen duen ibaia begiratzen zenuen. Pausatu zinen zubietan, zantzutuz isurkiak eta hondartzak. Kresal usaina itsasoaz mintzatzen zitzaizun, hain hurbila hura eta hain bizkar emailea. Handik joan baitziren jendeak eta ametsak. Sosegu lokartu bat dago, bidea galdu zuen uraren joanean, han, bihurgune eta ondardietan. Zuk ere izan zenuen behin, ibai eta itsaso izateko aukera, eta ifarralde, lamrotsu batetan galtzekoa, edo agian, suzko lerro bat gurutzatuz, ekialdeko kaia galdu eta runtz abiatzekoa, usain eta begiradak dauden hirietaruntz. Baina, fatalitate bat lotu zintuen, zubiek gurutzatzen duten ibaiaren egoitzetara. Etzen indarkeriarik izan, zuk bakarrik erabaki zenuen, zubien gainean betirako itsatsita gelditzea. Urtaroak aldatzen ikusiz, eta garai batean bizitza deitu zenuen arau zehatzik gabeko pasio hura, betirako, itzaliz zijoala konturatuz. Zenbat aldiz, mintzatu ginen arratsalde erorian, hiriaren parke haietan orainaz eta geroaz. Iraganaz ere, iraganaz bereziki hiriaren parke bakartietan. Eta gero, ezarian abiatu, geldiro, giza, geografia, derziurren babesleku hain partikularretara. Zu eta nin eta beste denak, bakoitza erromes, hiriak munduari marrazten zizkion kale isiletan barrena. Maite genituen hiria eta solasak,
eta guztiaren partaide izatea gure presentziaren zantzu hunkigarrienetan. Eta orain galdetzen dizut, nora galdu ote zen ura dena, zergatik gain beheratu ziren jauregirik ederrenak, emakume dotoreen bisaia asaldagarriak zarpildu, horma gainetako madreselbak lehortu, eta harimak bakarrizketa zekenetan mututu. Mundu bat izan genuela, gure beharretan kontsolatu gintuena, eta denboraren joanean, mundu hura izoztua geratu zitzaigula, edo erabat urrundua, zalantzazko oroigarrien artean. Euria ari du, eta aspaldi da, ez gerala parketara hurbiltzen. Ezin dizuet, ezer gehiago eskaini. Agortu zaizkit hitzak, bidaiari erratu bat izan nintzen, hitzali eskari, auzokide desleiala agian. Nahi nuen hala ere, emaitza ederrenetan zuengana isuri, partaide izan, elizkanpaien babespean otoitzegin elkarrekin, bizien alde, hilen alde. Bihotz zauritu bat, zain dago beti, aurrideetatik keinu maitekor bat noiz jasoko. Ezin zaituztet orain bide gurutzean aurkitu. Arrotz bat bezala igarotzen naiz, harriturik, oste zorabiatuaren erditik, galdua, etxitua. Nora ezkutatu ote ziren zorionaren geltokiak, lambro esi baten urrunean, han, desziurtuak. Ezin gintezke, arbasoen egoitza epelera bildu. Aitaren etxea defendituko dut aitaren etxea, oiukatzen genuen, ozenki. Baina gero, basamortuaren erdian geunden isuriak, sakabanatuak, galduak, desorekatuak,
irainen zerrenda hori beti Espainetan mendekuaren sasi jainkoei aurkeztua. Ezin hauzue orain galbidetik salbatu. Eresirik gabe abiatuko gara heriotzaren atzerrira. Han daude gure aurrekoak keinu xamurrekin. Leialtasunaren mezua igortzen digute, ondarrean gelditzen zaizkigun egun sentietara. Ezin dizuet, ezer gehiago eskaini, agortu zaizkititzak, bizitza, miresmena. Ibiltari biluztuen bidetik noa, zuekin eskutik. Eta Atalonen azkeneko poema. Gure aita, zeruetan eta erbestean zerana, zer esanen diegu buruan tirokatuei, zer esanen diegu labeetan erretakoei, zer esanen diegu ziegetan urperatuei, zer esanen diegu torturatuei, ezabatuei, zer esanen diegu haien ondorengoei, zer esanen diegu historiaren hondakinei. Zu izanik den ororen lehena eta zentzua, zure baitan balego giza destinoaren giltza, esaiguzu, zer esan behar diegu haiei, iraindutakoei, ololdutakoei, apurtutakoei. Emaizkigutzu, kadix baten hitzak, rekien batenak ala beharrezkero. Esaiguzu, non leudekeen errukia, salbabidea, otoitzak, harrenak, doluaren sendagarriak. Adi gauzkatzu, adi beti, auspezkatuak, zure gurutze salbagarriaren aterbe aurrean. Gure aita, gure aita, sufrimenduaren egoitzetan zera. Amaieran, Mikel Laboa gogoratu zuten hark kantaturiko izarren hautsa abestiarekin. Malkoei eustea zail egin zitzaien bertan bildutako gehienei. Amaiera hunkigarria ekitaldi gogoangarri batentzat. Hor oraindik liburu honen azala dago, baina orain berehala jarriko dizuete, jarriko zaizue hor Mikel Laboaren irudia. Eta berarentzat txalo izugarri bat eskatzen. Egun batean bilakatu zen bizigai.